Bilbon kafeaz gozatzeko ekimen bat jarri dute martxan. Bilbao Zentro Elkarteak kafearen ibilbidea sortu nahi du hirian, eta horretarako epaimai batek kaferik onenak eta berezienak zerbitzatzen dituzten 15 tabernak aukeratuko ditu. Orotara, 75ek hartuko dute parte ekimen honetan. Jorge, zein da ekimen honen helburua? Bueno, helburu batzuk beteko ditugu, alde batetik promozioa, 75 ostalaritza establezimenduan daukagun apuntaturik, eta beraien txatuz importantia da. Gero noski formakuntza, lehiaketa honentako periodo horretan, gauza ezberdinak egingo ditugu, formakuntza beraien lokaletan, eta baita gurean, jakiteko nola moldatu eta zer egiteko materialarekin, eta baita kafeterarekin. Eta hirugarrena da, pizkat, kafea bere lekuan jarri. Ikusi nahi ditugun zentzuk diren onenak, konformatzeko dosatzeko ruta berezi hori, ruta turistika hori, zentzuk diren Bilboko kafe onenak. Azken finean, helburu nagusiena da hori mugitu, kalea mugitu eta bezerei alde batetik bezera mugitzen, beraiek epaileak izateko be. Zein da sekretua Euskal Herriko baristariko onena izateko? Bueno, pues para hacer el mejor café de Euskadi yo pienso que lo primero es elegir una muy buena materia prima y luego cuidar mucho la máquina, la molienda, los molinos y bueno, sobre todo aprender de una buena persona. Eta euskaldunok, kafezaleak algara, zer da kafe batean gehien baloratzen duguna? Zaporea, eta gero niretzako ondo bero egon behar da, hori bai, eh? Epelege jartzen mediate apurtuta kafea. Batez ere gozoa izatea. Ba, niri jolan fuertea, eta azukre askorekin. Bueno, ni badauzkat toki bereziak, ia ezagutzen dut zondo inguruko kafeak, eta batzutan jartzen dute toki batzutan dut, eta beste batzutan horietara ezgoaz, klaro. Mendik anpora, atzerrira joaten garenean nolako izaten da kafea? Atzerrian txarra, oso txarra, eta oso suabea, bai. Ura antzekoa da. Bueno, ba, egia zen, mendik anpo oporretan goazenan ezin dugu kaferik hartu. Espainia aldean kafea oso txarra da, nik uste dut hemen tradiziona da hola kafeagatik. Kafearen tradizio handia dago Bilbon? Bai, badago eta gainera irtetzen bazara Bizkaitik eta ikusiko duzu nola gure maila oso altua da, naiz eta orain arte ez dugu promozionatu. Bilboko ikurrak egin dituzu, zer egin duzu? Hemos intentado hacer un poquito una silueta de Don Diego, las meninas, la clásica B de Bilbao, la araña de la que está cerquita del Guggenheim, y bueno, eso es un poquito... nuestro símbolo en Bilbao. Bilbokoa bakarrik ez, Euskal Herri osoko ikurra duen kafe hau zuen guztion omenez. Bilbotik Lierniak Agirrezabala, Euskal Herria zuzenean.